Bide honetan, dentsitatea zer den ulertuko dugu eta kasu desberdinak aztertuko ditugu. Orduan, zer da dentsitatea? Bueno, ba, dentsitateak materiaren trinkotasunaren neurria ematen digu. Eta zer da trinkotasun hori? Trinkotasunak adierazten duena da, ba, materia osatzen duten partikulak, hemen ikusten dugun bezala, zelan dauden banatuta. Hau da, elkarren gandik, ia oso hurbil dauden, ala oso banatuta bai, oso kompakto badaude, ala guztiz kontrako oso separatuta. Orduan, materiaren propietate bat da dentsitatea, eta esan dugun bezala, dentsitatearen bidez lortuko dugu trinkotasun maila neurtzea. Masak eragina izango du. Orduan, fijatzen basarete hemen, hiru hauetan, hemen ikusten ditugu partikules osatuta daudela. Eta zeinek izango du masa gehiago? non pentsatzen duzue masa gehiago dagoela. Bueno, ba, fijatzen bagara, hiru kasuetan masa berbera izango da, zen masa partikulekin erlazionatuta dago. Eta hiru kasuetan, zenbat partikula daude? Lau, bider lau, amasei partikula. Beraz, masa berbera izango da. Orduan, arazo bat daukagu. Esan dugu dentsitatea masarekin erlazionatuta dagoela. Baina hiru kasu hauetan masa berbera bada, zelan azaldu genezake trinkotasun maila desberdina dutela? Dentsitatea masarekin erlazionatuz gain beste magnitude batekin ere erlazionatuta egongo da. Eta hori da hemen ikusten duguna. Beste magnitudea volumena izango da. Hau da garrantzitsua dentsitatearen formula ezagutzea, masa eta volumenaren arteko erlazioa emango digu. Bai, horregaitik, dentsitatearen unitateak izango dira hemen ikusten dituzuenak. Gramo zentimetro kubiko, kilogramo metro kubiko, kilogramo litro, gramo mililitro, eia da kubikoa daukaten unitate hauek volumena adierazten dutela. Eta litro eta mililitro beste hauek edukiera Baina, kasu honetan, naiz eta esanaia desberdina izan, hitz egiterako orduan errazteko volumena esango dugu kasu guztietan. Eta sistema internazionalean erabiltzen den unitatea, hemen daukasuen hau da, kilogramo metro kubiko. Eta zer adirazten du dentsitatearen unitate horrek? Bueno, ba, hemen ditugu bi adibide, hasiko gara lehenengoarekin, eta Hemen ikusten dugun bezala agertzen zaigu, sortzi kilogramo metro kubikoko. Esan nahi duena da, nik badaukat adibidez kutsa bat metro kubiko bateko volumena duena, bertan kutsa horren kilogramo kantitatea sortzi izango da, sortzi kilotakoa. Bai? Hau da, metro kubiko batean sortzi kilo egongo dira. Beste honetan ikusten dugu mililitro bat badaukagu, bai, mililitro bateko volumena badaukagu, eta gogoratu mililitro bat edo zentimetro kubiko bat, bai, baliokideak direla, orduan bertan egongo den masa kantitatea izango da amar gramotakoa. Fijatzen bagara, dentsitateak beti adierazten diguna da, volumen unitate batean, mililitro batean, metro kubiko batean, zentimetro kubiko batean, bai, hor agertzen den gramo edo kilogramo kantitatea, masa kantitatea. Ez bi metro kubiko edo bost zentimetro kubikotan, baiziketa beti unitate batean dagoen masa kantitatea. Bueno, ba, orain aztertuko ditugu, material desberdinak ditugunean, ba, zelan aldatzen den dentsitate hori. Bai, orduan, ikus dezagun adibidez, hemen daukaguna. Kaso honetan daukagu, egur pieza bat eta beste pieza bat harria dena. Jartzen duen bezala hemen, kaso honetan, fijatzen bazarete ere balantzan, masa berbera daukate, bi kilo biak. Baina, zer gertatzen da, masa berbera daukate, hau da, bi kasuetan, masa partikulekin erlazionatuta dagoenez, ba, bi kilo suposatuko dugu gure kasuan 6 partikula direla, Orduan, sei partikula hemen eta hemen ere beste sei. Zein da desberdintasuna? Volumena. Egurraren kasuan volumena handiagoa da harriaren kasuan baino. Orduan, volumena eta masa kontuan hartuz, gai izan bergara galdera hau erantzuteko. Zein da dentsuagoa? Hau da, zeinek dauka dentsitate handiagoa eta zergaitik? Bueno, hori erantzuteko honakoan fijatu bergara bi kasuetan masa berbera da, partikula kopuru berbera dutelako. Baina non ikusten dugu volumena kontuan hartuz partikulak elkarrengandik hurbilago trinkoago daudela? Barriaren ba, kasuan, ezta? Hemen trinkotasun maila altuagoa da. Hau da, partikulak konpaktatuago daude. Beraz, dentsitatea handiagoa izango da harriaren kasuan baina beste egoera batekin ere aurkitu gaitezke. Materialak berberak izaten jarraitzen dute egurra eta harria, baina kasu honetan volumena berbera daukate. Desberdina dena masa da. Egurraren kasuan kilo bat markatzen du eta harriaren kasuan 2 kilo. Gogoratuz 2 kilo sei partikula zirela, barriaren kasuan 6 izango ditugu eta egurraren kasuan erdia, 3 partikula. Orduan egoera honetan adierazteko zein den dentsitate handienekoa honela adieraziko genuke. Eh? Volumen berean harriaren kasuan masa gehiago dagoenez, partikula kopurua handiagoa denez, bera izango da dentsitate handienekoa. Partikulak ikusten dugun bezala konpaktatuago, kontzentratuago daude volumen berberean. Hemen daukazue beste adibide bat, boloetan erabiltzen den pilota eta boleibolekoa. Galdera berbera da, zein da dentsuagoa, boloetako pilota ala bolekoa. Eta zer gaitik? Bueno, ba, gogoratu behar dugu, zerez osatuta dauden pilota hauek. Fijatzen bagara, boloetakoa guztia dago material berbera zeratuta, guztia dago beteta. Aldiz, boleibolekoa barruan aires beteta dago, bai airea dauka beraz volumen berean non daukagu partikula gehiago kontzentratuta non dago masa gehiago boloen kasuan ezta bolotako pilotaren kasuan beraz dentsitatea handiago izango da bolotako pilotan orduan dentsitatea definitu nahi badugu ba definitu dezakegu bi eratara. gorputz baten dentsitatea haren masaren eta volumenaren arteko erlazioa da. De berdin masa zati volumena. Eta gorputz hori osatzen duten partikulen trinkotasun maila adierazten digu. Hau da, ze kompakto dauden jakin dezakegu. Orduan, orain arte egon konparatzen material desberdinez egindako objektuak. Baina, zer gertatuko litzateke material berberaz egindako objetu desberdinak baditugu hau da, volumen desberdinak hartzen baditugu. Ikus dezagun, hemen daukagu egurra, eta egurraren volumen desberdinak ditugu. Lehenengo kasuan, daukagu jarrita, volumena litro batekoa dela, eta lau partikula hoiek errepresentatzen dutela 0, berrogei kilo. Bigarren kasuan, volumen bikoitza daukagu, orduan 0 larogei kilo izango ditugu, sortzi partikula ditugulako. Eta azken kasuan, volumena laukoiztu egin dugu, lau aldiz handiagoa diagoa, eta ondorioz, masa bat koma irurogei kilotakoa da. Ikusiko dugu dentzitatearekin zer gertatzen den. Orduan, denzitatea kalkulatzeko, egin behar duguna da masa zati volumena iru kasu hauetan, eta hori egitean onakoa lortuko dugu. 0 berrogei zati bat, 0 laro zati bi, eta bat koma irurogei zati lau. Iru kasuetan ikusten dugun bezala emaitza berbera da. 0 berrogei kilo litro bakoitzeko. Hori da emaitza. Eta hori egokia da? Ba bai, egokia da. Segogoratzen badugu, dentsitateak esaten digu litro bakoitzeko zenbat masa daukan. Hemen litro batean 0 berrogei esan dugu. Hau bi litrotakoa da, baina litro bat hartuko bagenu, egur sati oso honetatik litro bat, satitxo hau, bertan ere 0 berrogei kilo izaten jarraituko dugu. Edo beste hau hartuko bagenu, bai, guzti honetatik litro bateko volumena hartuko bagenu, ba hor ere 0 berrogei kilo izango genituzke. Beraz, material berbera izan da, naiz eta volumena aldatu, beti izaten jarraituko dugu dentsitatearen balio berbera. Aldiz, material desberdinak ditugunean, hemen ikusten dugun bezala, volumen berean partikula kopurua desberdina izango da. Harriaren kasuan partikula gehiago daude egurraren kasuan baino. Beraz, harriak dentsitate handiagoa izango du. Material desberdinekin dentsitatea desberdina izango da. Horrekin lotuta dagoen beste galdera bat onakoa da. Hemen daukazue, estatu batuetako txampon bat, urrezkoa suposatuko dugu. Orduan, galdera da, osorik dagoenean, ala satitzen dugunean, dentsitatea berbera izaten jarraituko du, ala desberdina izango da. Bueno, ba ikus dezagun. Hemen daukagu hasieran, hemen daude partikula guztiak batera, erdibitu egiten dugu, eta gogoratu, dentsitateak adierazten du volumen unitate bakoitzeko partikula kopurua edo masa zein den. Orduan, nik hartzen badut emetik zentimetro kubiko bat, edo emetik zentimetro kubiko bat, fijatzen bazarete, ba partikula kopurua berbera da. Beraz dentsitatea ez da aldatu. Material berbera izaten jarraitzen dugunez, ba dentsitatea ez da aldatu. Hori da gauza. Orduan labur bilduz, material desberdinez egindako objektuak baditugu, bakoitzak bere dentsitatea izango du. Bai? Hau da, hau konparatu genezake, ba, pertsonen nanarekin, bai, deneiarekin, pertsona bakoitzak bere nana dauka, bai? Orduan, material mota bakoitzak bere denzitatea izango du. Eta hori erabiliz, dentsitatea erabiliz, posible da materialak desberdintzea. Bai? Horregaiti da, dentsitatea propietate bere izgarri bat. Bere izteko erabili dezakegun propietate bat. Hemen dituzue, ba, material desberdinak edo sustantzia desberdinak, eta ikusten dugun bezala, bakoitzak bere dentsitatea dauka. Bai, ikusten dugu, ba, kasunetan urrea dela, zentimetro kubiko bakoitzean, ba, gramo edo masa gehien duena.